beste demoraldi bat Zumaian hasten dezuela, tradizioa da, eta tradizioa ere telkon taldea hemen izatea. Nolako taldea aurkezten dezue aurtengo demoraldian? Bueno, aurten talde oso ona daukagu. Jende ona eta, ni uste lasterketak irabaziko dugula. Blokea mantendu dezue, baina jende indartsua eta jende interesgarria hartu dezu ere. Bai, aurten bai. Ekarri dugu jende oso ona eta, blokia mantenten dugu eta ni uste bloke horrekin eta jende ona ekartzen duguna, ondo ibiliko gara. Zein txerrinduan ingan fijatu behar gara? Ni uste dut laboraletik etorri dana hori ikusiko dugula, nola doian. Ni uste dut ondo jungo dala, Taldearen filosofia mantentzen da, zein helburu planteatu duzu urtean, zein lasterketa irabazi nahi dituzu edo borrokatu nahi dituzu? Aurten danak. Aurten nahi dugu Euskaldunak eta Kopa Espainia hori biltzea. Hori da gure helburua, gero, errepidea ipiniko digute bere lukian, baina helburua hori dala. Egerra eman eta lasterketa guztiak intentau irabazi. Eta taldeko Euskaldunak zer modu? Ondo. Ni uste dut ibiliko dira ondo, maila ona daukate eta maila ona emango dutela. Ekain Morras, talde berria, telkom taldean, nola hasi dezuen denboraldian edo nola hasteko asmo duzu denboraldian? Apa Jorge, ondo. Ez dakit, abestu maian zen modu zibiltzen gaen eta gogokin, no? Sentsazioekin, iaz arte latorren zinen eta aurten ja pausa eman dezu telkomea. Probatzeko pixka eta egia esan sentsazio honak eman dizkite ekipoak eta konzentrazioan egon gara eta goaz gogoz, bai. Zer helburu pertsonal dituzu? Egia esan, oraindik ez dakit. Gabiltza orain forma bilatzen eta Zumaia da pixka hasteko eta ez dakit, erritmo hartzeko. Talde honek beste zeo zer zen nahi du, jende indartsuago, lasterketa indartsuagok, helburuk eta planteamenduak indartsuago dira. Bai, azkenean ekiponekin baita kopak korritzen dugu eta buelta gehiago uztaia eta ekaina begira, baina bai, orain nahiko korritzen dugu, hemengo karrea eta hola, baina bai, gokin. Talde naparra, txernari naparra, si akaso lasterketa importantena Nafarroko itzulia izango duzu beti. Bai, etxeko gaina eta ez dakit. Bada biltza hor rumoreak Iruñan baton bat bukatzen dela etaparen bat, baina bai, abertzen moduz. Gaila Arbengo Etxea, telkom taldeko txerrindu baria, lehenengo lasterketa zuretzat talde berri honetan, azarte bake taldean izan zinelako. Nolako sentsazioak hartzen ari zara lehenengo momentu hauetan telkom taldearekin? Talde berria, negu luzea, lan askokoa eta posik, ilusiuz beteko lasterketa, lengua eta hori. Iaz oso borrokalaria zinela ikusi zintugun, aurten bide berdinetik jarraitzea espero duzu, ez? Ikusiko dugu, errepidea bakoitzari bere tokian jartzen dio, orduan ikusiko dugu. Zein helburu pertsonal dituzu aurtengo denboraldian, dagoeneko zure 3. urtea izango da afetxinatuetan? Guztiok bezala pausu bat aurrera ematea, ondo ikustea lasterketetan, indarrez eta ondo pasatzea, divertitzea. Talde honetan iaz bezala baita ere, baina lasterketak lehiatzeko moduan egon barzarete, ez? Bai, saietuko gara, beti hor borrokan egoten, guztia emango dugu horretarako. Sortean. Eskerrik asko.